izan da beti ligautu honek, ez? Porque nik zinier atxeatik, onero kabuz baitare bizioz ikusi zen diat, eta atxea argazkira ditu ezea, txikitatik genuen ikusiat, baina zinemita argazkira ditzen bateaz, bat iztek. Azkein beti zenean nik zini gara argazkile movimientu, ez? Porque zuzendai bat omerrik, fotografikuer, bai enkuadri lentik, hizkuntza behar. Baina egitek, nik pasillo ondiuk izin diatik pelikulatik, zientzatik ziluen, bilurrezku, generoa da, pelikula da, incluso komediak, eta, de todo. Baina, karo, jaiatzek momentuan nik pertsona funtzioen ikastea, baina nirean komiki gintza, aerografile, ilustrazioen bat eta argazkilaritza ikasi. Eta han izan nintxola asko underground zirkuitu ikusten, eta han piztuztean pizketzea hori. Lepo, asko, porque, de hecho, lekaimen guk gure medikukin indiau, baina oinarrik printzipala nik estena bagoitzea estori behar gainean komikia ez da, estena bagoitzea ilustrazioa da. Zatateko inean forio batin, estena bat bai aurre ikusi zelente hilgernean, kompozizio lehenko zak eta lokalizazioak eta ikusi giztan. Baina estena guztia ilustrazioa da. Lepo, porque ja historien zentzu askore dibujaitek eta izende eguneko porcentaje handi bat, ez? Produzio. Hau importante azkenin, porque de hecho egitek pelikula ikusten denoko oso batzuk ulertzen baitu beste begiratzeko ikustek. Denbori oso garrantzitsuek lekaimen, ez? Porque zarek bi mundu ezela. Mundu reala eta eustek beste mundu dimensio pixke paralela bat, ez da? Gertakizunak pasatzetukena, pixke gauze irreala. Eta horren esan nahi edek denbori atzerak azikela. Azkenin, zeok denbori behar kurso naturala eman berrin horziek atzeak da. Denbori dek etzaiba bezala, ez? Han sartute daun pertsonalen zago. Hombre, egitek, azkenin dana dek marketing gauzu bezala, ez? Marketing itxatzen pintzatik, ez? Zitxez egitexik, ate asko iriki, porque jendik kontutan gehiago hartzea. Orduan, horrek jamateu reputazio bat, porque, karo, gero mile zertamentzarek, mile eta toki batzuen antzigu gartzen, ez batzutan bai, baina hauetan hartzaren dek bat bultzaka hori, eta baita hori hartzun gehiago eukitzeek, mediotan, eta jendik erabatea kaso gehiago itezok ez, ire produktu da, baita oso, bultzako dek kriston latzadek, horren beste lan inda ero, horako rekonozimentoa jasotzi ez hori bat. Bai, lepo, azkenin gaina haunekun beste elkarrizketa atin zeuzet antzeko garestean zibarra, baina egitek nik influentzin lepo zeuzkean, bai bitxo horiek eta diseinatzeo garaien, da bai gero pixkete argaz fotografia lantzeo garaien, atmosferak, eta nik netzau referente handietzunan Guillermo del Toron unibertsu ez, arek, beti de distantziek kontutan, eta ez ide aukekan, mediuk eta alek eukilezkena, bai mundu irreal horiek, eta batipat alako fantazik gauze batzutan, ederra ematen gauz bat arriskutsua da ez, igual paraje, adibidez Madrixen, dizkia batzu Madrixeko basuntzun paraje ederradek, baina berta itik alako rollo txar bat transmitiu ez da. Orduan, Guillermo del Toro oso zaizena, baina gora itere zuzen da asko ez nire pelikula favoritu bizioz gu lakozadek, laroikak nabartadako bilurrezko pelikula honentzago, historien honena. Eta beste bitxo horiek eta antik pixkete oinarrituz diseinagiztean, da baita alien pelikulatik, da pixkete fantazile edotzat hartuz, baina referentea galdeko galderan referentea eskatzen dima, netzau Guillermo del Toro izan nahi izen perfektu. Eta bazkatzen egitxuan, bazkatzen meritatzen, gokordatzen, behagin bazen egin gatxeran da solazal diken, hori zen da, urteo. Eta telebiztan azalduan alako gertara bat, desagertutako ume bat, ez nago desagertutako ume bat, bat berean nahi, alegite umin desagertzen egurutan. Orduan, hola piztuan, behata zentzen.
Baina, horre baldi horiek, karo, daro, guztan zerrezua, ize bat, azken kontazioan gero, dan hauela, hori bai, gertutik ene bai, nahiz, etia joanitzea eustekoen, lauroeta masei urte, bost, sei, hortxea zeu. Eta, karo, egitu izketan, hori, atzea botatzea, bai hau, behirazune, ipintzaitu, hoxe, berrotamar, alde hortan, eta behaz naizen, anonituala, behan ingurun, kasu asko, osea, gertaera asko, hori, aleguala, vamos, supermerka bat, zela bai hartuta denga, eta ez, humilda da, eta zindezu ikusi, eta eman beste bati, eta, osea, kiston trafigu nona. Azkenin, gero, nik evidententen eure mundu fantastiko garraia dutien, porque nahi nien baita era atraktibo berezi batekin, original batekin zalatzie, baina oso gertu pasainak, horregatik zoke Euskal Herrien da euskeraz eta bertan. Bai, egin esan eskertzeko, esker piluk emateko morun gatxaregez, porque bai herritarrak, bai lagundu ziguek, bai montatzen dana ez, lokalizazio egiten, Jesusek, Grinek, Alesek, hainbat pertsonak noizko lokalizazio egiten, pixkete permisuko hor zartu, bai hor grabalaikea, pixkete produkzioko alde zailo nekatu hori egiten, gero ere udaletxetiken Agustinekin eukinean relazioa deke udaletxetik erraztasun asko eukiztan esklabatan grabatzeko, gero baitare oin aurkezpena egiteko zoreazuko jendikin, azkerin ikusi diau herritar asko, intentzio honenakin lagundu zugela da baita udaletxik baita asormen bekak ez, hainbat herritarrek bai instituzio ofizialak eta bai laguneko ezagune lepo lagundu zuek gauzi errezo